Titulua lortu ondoren, Ulgor sortu zen, Mondragon esperientziaren hazia. Frankoren diktaduran, demokrazia industriala sortzeko utopiaren giza oinarria. Junda 1955 urtera, Don Jose Mariak gazte konbentzitu egiten ditu enpresa sortzeko. 5 izango dira animatzen direnak, Arizmendiarretarekin, lehen enpresa sortzeko. Eta Ulgor izen hori? Euren abizenen lehengo letratik, ez da? Usatorre Larrañaga Gorroñogoitia, Ormatxea eta Ortubai, ez? Akronimo polita. Zuk aitite ezen duen ezagutu? Nire aitita oso gazte hil zen, eta horregatik ez nauen euki aukerarik ezagutzeko. Baina nire amamakin bai daukot harreman oso handiat, eta azkenian bere gandik jaso, eta apur bazelakoa zen nire aitita, borondate honekua, lagunen laguna, oso langilea. Buru gogorra bazan, bai. Akordatzen ez bera gaixorik zauenean, baina buru gogortasun eta esfortzuaren eta ez lanaren izenean gure hauela bukatu liburua. Eta orduan idatzi ezin zauen, eta orduan berak diktatzen sostan, eta ni joaten nintzen transkribatzen, ez da. Orduan oin, gero urte batzutara berrartzen dozunean eta irakurtzen dozunean, hor geratzen dira anekdota horiek, ez da. Momentuan ulertu ez nituen gauza asko, oin igual azten zara zeo zer ulertzen. Baikorra zan, ez? Eta baikortasun horretatik ilusio jartzen zizkion gauzei, ez? Eta niretzako behoiek egindako ibilbidea, kooperatibista guztiek egindako ibilbidea, horren ondorioa da, ez? Behin saiatu zen, saiatu ez, zauen hitzaldi bat inglesez, naiz eta getxako nazabez entendiru. Niretzako hore bada, ele horren oinordeko izatea, ez da? Eta zuk ere izkia arro eroango dozu, noski? Nik esango nagoen iraitita zara oso gertuko pertsona bat eta borondate handiko pertsona bat. Beti berak guri erakusten zuzkun gauzak eta berak guriz tratetako morua beti horri oso lotuta egonda. Nire lan profesionala nik badorretan asko sinisten dut, pertsonetan asko sinisten dut. Xavier, Ormatxea. Zu Ulgorreko Aurreko urtien hil zen. Baina horrek behintzete munduzku aukeria eurak ondo zautzeko. Gure aitita. Aitita normalak, xumiak, etxeko aitita batzuk zen bezala. Buru gogorra eta lan salia. Berak esautut beti lanien, hiltzen arte lanien. Ortubai hemen daukagu, Ulgorreko erre. Nik esango nuke ausarta, langilea oso, nik usteet danazil erlijiosuak. Ulgor sortzen denean, daude 5 persona horiek, 5 lider horiek, bazauten aitapuntekoa Jose Mari Arizmendiarreta izan da, bazaukaten ikuspegi ideologiko bat, ez da? Se trata de aprender a ser y tener siempre presente, siempre hay un paso más que dar. 15 urteetan Unión Cerrajeran lan egin ondoren, badoaz, Nora eta Gasteizera enpresa berri bat sortzera. Bai, hoxe da, Talleres Ulgor, ez da? Gasteizen Otalora jaunarena zan fabrika hori, elektrodomestikoak egitekoa zan, 400.000 pesetaren gatik erosi eben eta 12 langile eukazen enpresak. Izen zan erosketa bat, ez enpresa erosteko baizik, baimena lortzeko enpresa egiteko. Ez oso zaila zen, baimena lortzea enpresa bat, elektrogailuko enpresa bat montatzeko. Garai hartan enpresa bat sortzeko baimena eskatu behar zen Madrilen. Eta Madrilek esaten zuen bai edo ez. Beraiek bazaukaten proiektu bat, aurkeztu zuten Madrilen, eta erantzuna izen zen ezezkoa. Da geratu ziren nolabaiteko aidean, ez dakigu zerrekin. Eta beraien lagun batek, egun batean esan zien, beitu, salgai dago enpresa bat Gasteizen. Eta egin zuten izan zen, enpresa hori erosi. Eta horregatik kokatu ziren, hasieran Gasteizen. 1955 udazkenean.
Hauek hasi ziren Ulgor tailerrak bezala, eta oraindik ere etzan kooperatibaren, etzan kooperatiba, osea, zan lantegi bat, ez? Talleres Ulgorrez. Eta orduan hauek hasi ziren, nik uste estufa bat eginez, edo berogailu bat eginez, horrako zerbait. Eta hortik hasi ziren, hor Otalora erosi zuen, Otaloraren enpresa. Baina patentatu gabe. Behiek ere norbaitik kopiatuta zen, ez? Eta orduan kendu egin omen zizkioten patenteak. Hementxe daukagu alta hori. Gasteizeko enpresa sortzeko alta. Alta de industrias comprendidas en las tarifas 1, 2, 3 y 4, Talleres Ulgor. Don Jesús Larrañaga Lizarralde, domiciliado en Vitoria, calle Iradier 18. Ekarri dugu Nagorerentzako bere aititak sinatutako txostena izan eran. Mila esker, bai asko, gainera ez daukat gogoratzen da bere firma, baina ez daukat inun gordeta, orduan asko eskertzen dut zuet erregalua. Ez, bera Gasteizen etzan bizi, egia da bere izenean, ez da, sinatu zala lehenengo kontratu hori, baina lagunen bat eukiko hauen Gasteizen eta arekin gozotzan favoria. Apurtxo bat akrata xamarra bai, osea, ez zen ortodoxo etzan. Enpresa erosi zuten Gasteizen, lanean hasi ziren Gasteizen, baina beraien asmoa ez zen Gasteizen geratzea. Beraien asmoa zen arrasatera etortzea eta horrela egin zuten handik hile batzutara.